Kaixo eta ongi etorri Arriata denbora ibilbidera. Lan honekin, zuekin partekatu nahi dugun sakanako hainbat alderdiri buruz egin dugun azterketa erakutsi nahi dugu. Geologia, paleontologia, arkeologia, historia eta tokiko tradizioak. Ibilbidea 6 geraleku ditu. Orobeko orrobietatik hasi eta itxasuko korazonista ikastetxean amaituko dugu. Geltoki bakoitzean QR kode bat egongo da, sortu dugun bideo batekin. Bideo horrek izendatu dizkiegun alderdieri buruzko informazio emango dizue. Ongi etorri guri ibilbidearen lehen geltokia, Arriata denbora ibilbidera. Lehenengo geldialdia Orobeko harrobiak dira eta bertan gure iraganak eskutatzen duen guztia kontatuko dizuegu. Bertako geologian harri mota asko ikus daitezke, marmola, karrearia edo granitoa, adibidez. Ohikoenak dira eta industrian erabili ohi dira. Trabertinoa edo arearria ere aurki daitezke, apaingarriagoak eta eraikuntzan erabiligoak. Aipatu berri ditudan harri horiek guztiak ez lirateke existituko litifikazio prozesu batetik igaroko ez balira. Zeinak funtsezko faktore batzuk eskatzen baititu hori gertatzeko. Lehenik sedimentuak metatzen dira. Itxas organismoen hondarrak hemen iraganean izandako itsas ondoan geratu ziren. Gero, denboarekin sedimentu berriak jarri ziren lehendik zuden gainean. Trinkoltxan eta barruan zegoen ura kanporatzen joan ziren, eta solidoa bihurtu zen. Itsasoko uraren barruko mineralak batu eta arrokak sortu ziren. Paleontologiaren ikuspegitik, harrobi horietan fosil mota asko daude, batez ere lehen bizi ziren itsasorganismoak, hala nola, amoniteak. Molusku cefalopodak dira, txipiroiak bezala, baina espiral formako maskor batekin, sakanak oso ohikoak dira. Gero bibalboak, sakanan ere oso ohikoak, baina harrobietan ugariagoak. Muskulu edo txirlei oso antzekoa. Brachiopodoak, bibalboen antzekoak, baina ez dira hain ohikoak. Eta batez ere, geruza sedimentarioa aurkitzen dira. Koralen eta itsas izakien fosilak. Narrastien aztarnak daude, hala nola, iktosaurioa, horretako dinosaurio bat, edo itsaso txikien bizi izan ziren koral bat. Harrobietan dauden egitura geologiko kretazikoa egiten diote referentzia. Garai honetan dinosaurioak baitzeuden oraindik. Aurrera begiratzen badugu, estratifikazio horizontala deritzona ikus dezakegu. Kretazioan izandako bilakaera. Aztertzeko aukera ematen diguna. Geruza bakoitzean garai bakoitzeko informazioa lortuko dugu. Oso erraz ikus daiteke arrokak bereizten direlako, eta horrek kretazioan izan zen bilakaera aztertzeko aukera ematen du. Harrobietan materialak lortzeko lehergailuak erabiltzen dira batez ere, eta horrek fosil asko galtzea eta ekosistema erabat galtzea du. Paisaia aldatzea, kedagaire kutsatzea eta abar egiten du. Paisaiari dagokionez, harrobiak basamortua dira, eta leherketek ez dute laguntzen, harrobiak ekosistema kertuz. Bizigaitz bihurtu eta fosilak sustintzaren ondorioz iraganeko informazio galduz. Milioika urte igaro ondoren plaga tektonikoak, iberiarra eta eurosiarra mugitu eta tolestu egin ziren. Horrela sortu ziren Pirinioak eta Orobe mendea, geroago harrobia fosil eta arrezifen trinkotze eta sedimentariakin. Itsaso handi batetik, mendi eta harrobi handi eta eremu geologikoa oso garrantzitu batera pasatuz. Hau izan da ibilbideko lehen geltokia. Gehiago ezagutu nahi baduzu, jarraitu ibilbidea mapa gitatzen duen bezala. Hurrengo geltokia, Orobeko haitzuloak.